Kaixo Joseba, egunon. Juan Mauri Benaz, Berteiz eta Mendiondoko ogitegikoa, eta gaur Gernikan erakutsi nahi dizuet gure ogitegia. Ogitegi hau zabaldu zen 1997 urtean, baina nik badaramat hemen 2008 urtetik onaino. Beste bat daukagu Mungian, eta, bueno, ikusten duzuenez, ogi arruntak egiten dituguz, baina batez be gure espezialitatea edo gure berezitasuna da ama oreko ogiak. Ogiaz aparte, pastelak eta bolloak eta opilak eta hori egiten duguz be bai. Gure bezeroak batez be direz Gernikakoak, baina be bai badatoz jendea hori Bermeokoa, Busturiakoa, inguruko herritakoak. Orain gure badozue, erakutsiko dizuet saltzen ditugun eta ekoizten ditugun ogi bereziak. Babitu. Hau da kalobrea. Kalobre da Galiziako uruna, Pan Gallego IGP izenpean dagoen ogiak. Hau da gari osokoa, integral 100% esaten dela. Hau da gure txakinartoa, Mungia eta Txorierriko arto varietate endemikoa. Arto txiki bat da, baina oso gozoa. Indaba plater batekin oso ondo doa. Hau da pimentón de la vera, pulpo on batekin oso ondo doa. Baina be bai zezinarekin edo gaztaiarekin ondo doa. Hau da eskanda. Eskanda zer da? Eskanda da espelta, baina asturiasekoa. Hau, oso berezia da, ze da queso de cabra eta arandanoak. Oso gozoa gainera. Eta beste hauek, ontxe bertan saltzen diren gehiago. Direz euskal ogia. Zenbait araguak bete behar diren label hau izateko, ezta? Arabako erinarekin egin behar da. Beste aldetik, ama orekoak izan behar dira, fermentazio luzekoak, eta aditiborik gabe. Gure badozue, euskal ogia zelan prestatzen den erakutsiko dizuet. Hau da irina, Arabako alea, ura, gatza, legamia eta ama orea. Osagai guztiak gure makinan sartuko ditugu, amasadorean, eta orea egingo dugu momentu batean. Orea eta gero, utxiko dugu erreposatzen ordu bete inguruko temperaturan, ezta? Eta gero ja kubeta horiek sartuko dituguz oskailuan bihar arte. Hori zatitu eta zati horiek izango direz gure etorkizuneko bagetak. Eta egin behar dena orain da eratu. Guk egin behar duguna da eskuzlandu oso ondo indarra eukitzeko gero labean desarrollatzeko, ezta? Pliege batzuk egiten ditugu. Ez dago eskolarik, ni atera nuen Bartzelonara, Madrilera, edozein motatako ikastaroak egiteko, ze nik enekien ezebez. Por cierto, oin dela 5 urte edo, egon ginen Josebarekin Bartzelonan ikastaro batean. Hauek hemen geratuko dira, berriro fermentatzen, eta orain moztuko ditugu bagetak eta labean sartuko ditugu ja. Zuk egiten baduzu marra hauek, hortik aterako da gaza, eta txuloak geratuko dira. Hauek dira egin ditugun ogiak, euskolabelekoak edo euskal ogiak. Espero dut gustatu zaizuela eta badakizuen non joan den. Hemen Gernikan, Berteiz eta Mendiondo eta Mungian be bai. Edo zein gauza ikasi nahi baduzue ogintzari buruz edo galdetu nahi baduzue edo zein gauza, badakizue hemen prest gaude zure zain. Venga, agur!